Gainzuri abesbatzak ilusio handiz eta lan asko eginez, prestatu dituen 6 abesti eskainiko dizkizuate. Ondoren, 5. mailako 3 talde dantza saio bana egingo dute. Beraz, gehiago luzatu gabe, has gaitzezen emanaldiarekin. Aurrera Gainzuri abesbatzak! Hasteko, Akaiana kanta japoniarra abestuko dugu. Abesti honetan lagun batek besteari lore gorria eta lore txuria oparitzen dizkio. Gorria oparitzean eguzkia bezain distiratsua bihurtzen da, eta txuria oparitzean jarria bezain ere. ezagutzen dugun euskal kanta bat abestuko dugu. Mendian gora. Bizitza dituen une alai eta izteen aurrean beti alai kantatzeko maila arrazoi duela dioen
1984 urtean idatzi zuen, Aleluian abestuko dugu. Erabilera ugari eman zaizkio kanta honi. Besteak beste Shreken pelikulan. Elkarrekin gauzak egiteak duen garrantziari buruzko abestia da. Guztiok batak besteari lagunduz helburuak lortzea errazagoa dela alegia.